Bueno, denboraldia maila oso gogorra izaten nahi da, batez ere aurkarik jartzi guten presioagatik. Naizta este honetan Arrasateko taldeak aldu, guk garbi haukau geleitzian partiuk ezin behar ditugula, eta azkenen konpetizioan presio horrek behartze gaitu ondo entrenatzea eta ondo jolastea. Goierrin kontrako partio hau hasieraten oso zaila gintzegu prestatzea, Atletikon partidutik lesio asko izan ditugulako eta entrenamenduko osatzeko arazo ugari izan ditugulako, baina azkenen erdipurdi izan da ere, jokalari gehienak jolastu izan dute, eta nik uste emaitza nahiko positiboa dela, ikusita astean nola izan den. Partiduko lehenengo minututan lortu genuen 10 puntuko aldea lortzea, eta nik uste handik aurrea ja lasei hau jolastu deula eta emaitza mantentza lortu degula. Bi partidu besterik ez denboraldia amaitzeko, lortu duzuen maila hori mantentzea, lehenengo postuen egontzare eta mailera arte gogorra izan da, nola prestatu duzu hori? Egia esan, emaitza positiboak ganen beti erresago izatea entrenatzea jutea eta partidun motivazioa mantentzea. Hala ere maila mantentzea ez da erresa izan, azkeneko 22 partidutatik 21 irabaziteu, eta naizta esatea erresa izan, horratzetik lan handia dago. Jokalarik esportza hondin dute, ikasketa alde bat pixkatuzten entrenatzea juteko, gauetan ikasten, lanetik ateratzeanak ebai nekatuta juten, da azkenen nik uste jokalarik indako esportzu guzti horren saria jasotzen nahi diela, eta nik uste guaindik lesio arazo txikiek enduta fisikoki guaindik ondo gaudela, eta nik uste gasolina gelitzen zaigula azkeneko bi partioetan fuerte jokatu eta intensidad mantentzeko. Hurrengo partidua irabazteko gogoa izango duzue, pixka bat arna sartzeko edo, nola ikusten duzue, badakigu gogorra izango dela? Arrasateko taldeak ez du partidu galdu etxen, denboraldi oson, orduan zerraitetan beti lehenengo izatea zaila izatea. Bereen kantxan joku oso azkarra egiten dute, kontrareson oso ateratzen dira, baina gu liderra geha eta azken finean kondizioi demostratu nahi dugu, kantxa zailetan ere irabazteko gai gehala, eta azte honetan lana ingo dugu gogor partia irabaztea lortze deon, eta batez ere gure zaletuk ilusionatuta denez eta jende asko gerturatuko denez Arrasatea, beraiei zuzenduta nahi dugu garaipena eskaini, eta saiatuko gea gure eskudaun guztietan, naizta jakin oso zaila izango dela. Beraz, hemendik deialdi luzatzen dugu ez, guztiak Arrasatera joateko datorren asteburuan. Kluben ingurun dauden pertsonak eta herriko jendeak orokorren jakimin handia erakusteu ze emaitza lortzen ditugu, nola joan taldea, animatzen gaituzte horrela jarraitzea, eta taldeak ilusioi nabaritzeu herrin. Lagunek eta askotan gerturatzen ez dianak gure partioak ikustea, azken aldin gerturatzeia, larun baten ebai jende asko juntzan, eta dakigunez gure inguruko jende asko jungoa Arrasatea partioak ikustea, eta adibide garbina izan zen, dola 2 aste Donostin jolastu genunen, iaia jende gehiago zeon Tolosatik, hango jendea baino.